Martzan ipini behar ditugu neurri desberdinak, ostalaritza, merkataritza, ekonomia, autonomoak, pertsona guzti hauei alden neurrian behintzat laguntza emateko. Horiek dira datozen hilabeteotan Bilboko udalak dituen erronkak. Errealitate berriari aurre egiteko dena beharko da aurrekontuak moldatu eta politikak egokitu. Polikiroldegiak izango dira berdinak, ez dakigu. Segurazki momentu horretan, normaltasun momentu horretan, aforoa ez da izango berbera. Ez da ikusiko den aldaketa bakarra. Antzoki eta aretoak ahalik eta lasterren irekitzeko itxaropena badago ere, neurriak hartu beharko liratekeela adierazi du kultura sailburuak. Toki askoren jende hartzeko gaitasuna bere erdira ekarri beharko dugu, gutxieneko distantziak bermatzeko. Beharrez, imaginatu beharko nuke gure burua toki horietan sartzen garenean, maskarilla bat jantzita. Hau da, ziurrenik luze joko du halako irudiak ikusten ditugunerako. Makrokontzertuen eta ekitaldi jendetzuen aldeko apostua egin beharrean, hiri eta auzo txikiak berpistea da uda honetako asmoa. Baina Bilboko alkateak ezin ditu ahaztu jai handiak, aste nagusia 4 hilabete falta badira ere. Posible bada, egingo dugula. Baina oraindik ere kulturekintzen etorkizuna kolokan dago.